Zientzia, sormena eta espiritu esploratzailea eskutik doazen mundu evoluzio etengabeko batean. GOE Gastronomy Open Ecosystem sortu da, proiektu iraultzaile bat, gastronomiarekiko grina uztartzen duena talentuarekin, ikerketarekin, berrikuntzarekin eta ekintzailetzarekin. Basque Culinary Centerrek GOE aurkezten du, gastronomia etengabe sortu eta birdefinituko duen gune bat, elikadurak maila globalean dituen erronka handiei erantzutea helburu. Ezagutzaren mugak gainditu nahi ditu proiektu honek, diziplinen arteko mugak zeharkatu eta gastronomiaren baliokateko protagonisten arteko harremana bultzatu. GOE gunean trebatuko dira sektorearen norabidea finkatuko duten profesionalak. Goi-mailako gradu ondoko prestakuntza, masterrak, doktoretza eta trebakuntza aurreratua eskainiko ditu. Gainera, balio erantsi handiko ikerketa eta berrikuntza jarduerak prestatuko dirakoen, guztiak ere gastronomiako zentro teknologikoa gidatuta. Besteak beste, laborategiak, living labak, prototipo sukaldeak, sormen partekatutako guneak eta media labak atonduko dira enpresentzako zerbitzu aurreratua garatzeko. Nazioarteko ekosistema gastronomikoa elikatuko dugu, ekintzailetza gastronomikoa bultzatzeko ekimenen bidez, inkubagailuak, azeleragailuak, coworkingeko guneak eta ekosistema indartuko duten tresna finantzarioak. Gastronomiaren ahalmen eraldatzailea erakusteko esperientziak eta ekitaldiak diseinatuko eta sortuko dirakoen. Gastronomoari eta komunitate gastronomikoari buruzko ikuspegi aurreratu bat izango dute ardatz ekimen horiek. Donostian kokatutako talentu ekosistema berezi eta bakarra osatuko du GOEk. Berrikuntzako distritu teknologiko bat, enpresentzako, ekintzaileentzako, gradu ondoko ikasleentzako eta ikertzaileentzako soluzioak bilatzera bideratua. Ongi etorri etorkizunera. Ongi etorri GOEra.